zazpia. Martxoaren bosta Bizkaiko kostaldean, herria mehatzatuz Kanarias erraldoia. Da defentzarako prest Euskal Bou armatuak, irabazteko aukera gutxi izan arren, beti aurrera indarragaz, atzera pausurik ez. Ordu luze batez resistentzian jotake, azken arnaza ematen gure herriaren alte. Euskaldunon itsasoaren parean ipintzen garen bakoitzean, zuen izenak gatoz gure burura. Zuen ausardiak, enbata baten indarra astintzen ditu gure bihotzak eta bidea gogorra dara gogorarazten digu. Dana galduta zeneukatenean, borrokan jarraitu zenuten. Zuen bizitzak itsasoan utziz, herriak bizi dezan. Horregaitik zuen izenak urrezko izkietan gordeta daude gure nazioaren historian.